Bueno, ni katalana naiz, eta Katalunian bizi naiz, eta duela, ez dakitzen bat urte, duela amabost urte, hasi ginen nire senarra eta biok, hasi ginen Euskal Herrira etortzea, oporrak pasatzera. Eta nekazal turismo batean egon ginen, han zera ginen. Eta, bueno, han jende oso euskalduna da. Eta, bueno, urte bat, beste urte bat, eta ja, hasi, bueno, maiz, hasi zen etortzen, hasi ginen etortzen, eta, bueno, orduan, egun batean, bueno, ni, gutxienez, ulertzea gustatuko litzaidake. Eta, baserriko emakumea esan zidan, ui, euskera oso zaila da, ez dakizer, eta orduan niretzat erronka izan zen. Zaila da, ni ikasiko dut.